asmoa da Elio Gibelaldek aurrekoan egindako adierazpenei erantzutea. Dakizuen bezala, Gipuzkoako ekonomiaren egoerari buruzko balorazio egiteko prentsaurrekoa egin zuen lehengo ostiralean, urriaren bian, eta iragarpen ugari egitearekin batera agerraldian besteak beste gazteen egoeraz adierazpen gutxienez bereziak egin zituen. Hitzez hitz, esan zuen, gure gazteek bizitza oso erosoa dute, gaur egungo gazteek ez dute goserik, ez da egarririk, eta nahikoa dute esfortzurik ez egitearekin. Etorkizuna bermatuta dute, ez dira nire hitzek, ez nastu bazpare. Beste perla askoren artean, gauza gehiagore aipatu zituen, eta gure ustez guztiak larria dira, oso larriak, eta horien aurrean Gipuzkoako batzar nagusiei, ebazpen proposamen bat proposatuko diegu. Gibelalde gozetuta nahi gaitu, gozetuta eta desesperatuta, jadan egargarria dian enplegu eskaintzak haren miserableagoak bilakatzeko, krisian aitzakiak inin bezala gure guraso aborrokautako eskubidea guztiz desagertarazteko. Lanaldi partzialeko kontratuak, obra kontratuak, alde baterako kontratuak, praktikakoak, txandaketak, sasi autonomiak, eta aztu gabe beltzian kobratzea behartuta dauden hainbat eta hainbat gazte, eta baita erreprodukzio lanak egiteituenak eta zaintza lanak egiteituena berezikin neska gazteak. Hori da orokorrian lan munduak guretzako dakan eskaintza, eta hori adegiko zuzendaritzak ere eskaintzen diguna. Guzti honen ondorioak argia dira, batetik emantzipatzeko gaitasun eza eta bestetik migrazioa. Gaztio, kanpora lanbila joatea behartuta gaude, etxia eta herria atzian utziz eta jakin gabe bestaldean zer topatuko deun. Eta normalian prekarietatean sama ere maletan eramaten deu. Egoera hontan gaztiok ezin deu gure bizi proiektua aurrera eraman. Eta ez, oza, Gibelaldek esan bezala, ez gure helburua bizitza hontan, ez da gurasoen etxian egon aldan bezain beste, eskondu eta Donostin etxe bat erostia. Eta ez da ere Txinara o Indiara jutean eska politekin eskontzea. Gure eskubideak errespetatuak izango jan Gipuzkoa bat nahi deu. Gure proiektua aurrera eramateko beharrezko laguntza jasoko ditugun Gipuzkoa bat, eta ez, oztopua jarriko izkiguna edo eta oztopua jartzeizkigun horiei babesa eskainiko diona. Ez gaude prest gazteria esplotau sumiso eta menpeko bat izatea. Eta hori hola, Gipuzkoan gaztiok langabezia, prekaritate eta migrazio eta emantzipazio gaitasun eza aurrengo dion plan bat beharrezkoa dela iritze zaigu.